Etxetik, kaletik, herritik, auzotik. Kilometroz kilometro. Bizitza arriskoan jarriz. Distantzia gainditu. 20 urte, sakabanaketak, isolamentua, bakartzea, traslado, gaixotasunak, bizi osorako zigorra, lipoia, mehatxuak, urruntasunak, bizi baldintza, gogorra, heriotza, babesa, maitasuna, elkartasuna, konpromisua, duintasuna. Sakabanaketari, ez, no a la dispersión. Hegaztierrariak pausatu dira leioan, argia eta itzala bereizten diren lekuan. Argia eta itzala leioan pausatu dira. Hegaztierrariak pausatu dira. Hegaztierrariak